Xut! Me cachis la mar. Xut! A ver, honeaino. Xut! Me cachis la mar, hau girikita nahi tezaizkit. Ez dakit, hemen albuan, litro erdi bat koipe mandare, enun altzako horreaino hanka. Me cachis la mar, honeaino altza berdet bai bai, Xut! Altza bai, baina okerra. Ikusiko zuen guain etortetan gomidatuak, noaino altzatzen. Honeaino? Erraxa. Erraz? Gora katana botalla aquí, a ver, lepoaino. Onda, begitaino. I pasa iteaiz, noaino aizteaiz. Landari emango ion? Ez. Honeaino? Me katxiz la marri. Nigo lan itxion, eta atzeka gutenak aurraka baino gehiago. Bueno, hemen zuekin, Mikel Esnaola, Euskal Herriko aurrezku txapelduna, azteko eta behin zorionak, hore bati hemen egotia, eta kosina zemuz moldatzeaiz. Bueno, justu. Justu? Bai, Gustatzen zai baina, ez da? Bai. Ba, adi lagunak, udon, fideuak ingoitugu elkarrekin, eta aldi berian, nundik noa ibilia izen ikasi. Ados? Bai. Eak utzi guri, aber geho zemuz altzateten, bale? Hau dauk, grasa pilo berdetenanik horreaino altzatzeko hanka. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Mikel, garatuko izuen nundik nue bilgo gehan errezetakin, bale? Egin goituguna da, esan duen bezala, udon nudelsak edo udon fideuak. Poltsan etortzen dira horrela. Ia egosita daude, eta gero inberdeduna da. Ure peletan sartu, pixka askatu, gero nasketara sartzeko, bale? Eta nola ingo deun nasketa edo saltxa udon hauentzako. Ingo deuna da, hemen dazkau txibilak, ikustezue freskuak, ingo dituguna da garbitu, barrukaldiak enduko jot, erruak atea, eta hori ingo deuna da, hemen txe markatu. Markatuko ditugu osoikan, gero atea, eta gero bai moztuko ditugu, eta gehituko ditugu, baina lehendabizi barazkiak, perretxikoak, eta gainuntzeko dautako dugu. Ingo deuna da, piperra bedana juliana moztu, salteatu, xitake dazkau hemen, baitare kenduko jau txorten gogorra eta bestia xerretan ingo dugu, salteatu baitare, eta ingo deuna da, bertara botako dugu gero soja pixkat, pipermin pixkat, baitare botako dugu jengibre pixka bat, hoi dena goxatuko dugu hemen dakaun sesamo olioan, eta hoi gutxi balitz, ostran saltza botako jo. Baldakizu zer dan? Ez. Usaitu. Hola, potente daka usaia, Bai. Hau da, hola, saltza ostrana, eta honek emango jo kiston pulamentua denai. Hoi dena goxatzen deunean, esan dako txibila botako ditugu bera, eta ere bai goxatutako udon horiek. Ados? Bale, eta hoi izango da platertxo bat, eta beste bat prestatuko dugu. Hemen ingo dugu zerbait oso berezia. Ingo deuna da hemen arrautzak zuringo gorringotatikan banatu, zuringoak ingoitugu letxuakin naztu, letxua juliana moztuko deu, eta zuringoakin naztuko deu. Bostako deu sartai batea, ingo deu horrekin tortillita bat, eta kiribildu ingo deu. Eta kiribildu ostian, beste aldian gorringoa botako ditugu, beste tortilla xapal bat ingo deu, eta kiribilduko deu berriro gainetikan. Ea zer musateatze zaigun. Ingo deuna da geho moztu, jarriko deu platerian, eta horrentzako saltxa gazigozoa prestatuko deu. Hemen dakau, ospina, dala mirin ospina, arrozakin indakua, dakau azukria, ura, ketxu pizkat, eta hemen dakauna da, loditzeko pizkat, harto irina. Ados? Bueno, eta hau esan da, ni txibila garbitzen jarriko naiz, eta zuk adidez perretxikukin lagunduko jazu. Ados? Perretxiko hauek, xitakiak dira, eta dira kultibokuak. Eukitzen duena da enborra kiston gogorra, oso fribratxoa. Orduan, intiakak hartu eta kendu, eta batzuk oso gogorra baldin badue labanakin lagundu. Eta gero hauek, xerratu. Ados? Ados. Venga, hau zure kontu. Txikiakin, Txikiakin, hobeto moldatzea izenakin. Biatzik ez moztu, bale? Bueno, konta iguk, Mikel. Noiz izan zan? Bakit aurreko udazken izan zala, ezta? Zehazki ze sasoitan izan zan? Ba... Ez dakit amairuan, nola uste dut izan. Bale, amairuan, azaroa urrian edo nun izan zan hoi? Azaroan. Azaroan amairuan, bale. Nun izan zan lehiaketa? Hondarribin. Hondarribin bertan, bikain. Eta
nola da aurrezku lehiaketa? Bueno, badakigu hanka ondo altza, berdala hori da, zer dan aurrezkoa uste badakigula, baina nola dijoa txapelketa? Bueno, txapelketa da, bakarrik finala, ze finalaka la pixkat zailtasun puntu bat. Bai, lehenengo... Osa, egun hortan finala zan, ezta? Bai. Eta ja finalista bakarri zaudete. Ze normalian liga bat egoten da. Vale. Beste mail batzutan liga gaude, baina handian kategorian ez dago ligai. Da, Vale. txapelketa solteak eta gero finala. Ados. Nahi duna juten da. Ados. Eta finala egiten dena da, lehenengo denak dantzatu, Bai. zure bidantzak, eta gero 6 klasifikatzen dira, berriro dantzatuko. Vale. Eta bi dantza horietan, zer dira? Bi aurrezku mota, bi aurrezku desberdin, zer bi dantza esan dira? Aurrezkoa berez dira bakarrik 4 dantza. Bai. Hola aurrezko izena esaten baduzu. Bai. Baina geho daude, soinu zarrak eta hori da ja gehiago dantzatzen denak. Vale. Eta orduan, zuk aukeratzen dituzu bi zu nahi dituzunak, eta hain behar dituzu hor bertan aurkeztu, ezta? Hoi da. Vale. Eta bi horietatik sailkatu zea, eta beste 6 horiekin, 6 salkatze zeate, eta zeiten dezue, berriro dantza bat, o beste bi bakoitzak. 8 bat da. Zortzi- Eta 8kotan zuk itezu dantza, zuk montatzezu nahi ez edara. Vale. Eta, orduan hor bakoitzan trik gauzak ikusten dira desberdinak? Hoi da, zu sartzezu adibidez, bueltako non baten batzitza dizkizu, buelta asko, Vale. eta ondo egiten saiatu. Bikain. Eta nola puntuatzea hori guztia adibidez? Egoten dira epaile batzuk, Bai. eta, bueno, hoi ja behaien kontu batzen da dena. Ados. Eta orduan behaie, baina, bueno, nik pentsatzen dut, zuri asko gustatzen bazaizu bueltak ematia, buelta asko, ez du gehiagi puntuatuko gauza desberdinak inbierko dira, Hoi da, ezta? pixkat, bariatu inbaretzu dantza guztia, eta, ez dituzu denak bueltakin, saltuak, eta, ez. Ados. Osea, ikutu eman berdiok, baina danetik pixkat itemaek hobeto, ezta? Hoi da. Ados. Eta, Mikel, zu baltzenekin, garaipenan bila juntzinan, sorpresa bat izan da zuretzako, o nola izan da historia? Bila, bueno... Bila beti, ezta? Hoi, beti lehenengo disfrutatzea, eta gero ja, espero nun, igual pixkat postu hon bat lortzea, baina irabaztea ja Beste pixkat historia zaio bat, ezta? zen. Bai. Eta bertan ze, mai altua zeon edo ze? Bai, altua, bai. Eta zesan bihar nizun, nola izan zen, zenba demora irauteu zuek dantzakin eta puntuazioak, nola dijoaz, nola botatzitue puntuazioak? Aurrengoa iteunian dantzaia puntuazioa bakaizue? Ego gero denak batea mateitue? Da, lehenengo dantzatze dutenak nola jartze dute basia puntuatzeko, eta hortikan aurraia da. Hobeto iteuna gehiago eta... Hoi da. Eta zenbagarren atea zinen, hor zer da ona, aurren ateatzea, erdibiden, bukaeran... Bakoitza nahi duna, baina, bueno, hori zozketa ez duna. Zozketa. Nei erditik gustatzen zait. Bai, ados. Zein nahi joek erdibidean, eta aurrekoak induna hobetu, ezta? Ados. Eta aurrenengo aldia izan da aurkeztu zeana, lehiaketara? Bai, lehiaketa horta bai. Bai, Ze berez, 4 saia daude. Bai? Lehenengo txiki-txikiana da A, B eta D. Vale. Eta gehia zartzarak, dela irabazietena. Ados. Eta ni urte Eta hortan... izarra irabazi gaztetxo bat aizta, bai, Eta ni urte hortan D saian hartu nun parte. Bai. Eta D saian hartu dezunean, udara hortan ebai da txapelketa hau. Eta ja parte hartu dezakezu. Ados. Orduan... Osea, salkatu itezea aregia, ezta? Osea, eskuratzen zu pase bat igual. Bai, bueno, ez badezu irabazten ebai altza presentatu. Ados. Baina irabazten duen ebai desaiekua eta zarrena. Osea, zure edadean irabazi zenun, eta opena ebai, ezta? Ia artista, zorion, aki. Eta esan dakua, etzen duen espero, sorpresa galanta izan zan zuretzako edo zer? Bai. Bai. Eta, gainuntzetzako ere bai, ezta? Asko irabaztea jungo zian, da, azaldu da Mikel, ezta? Ona, Mikel. Bueno, eta, hauta gero, ze, txapelketa gehiago tokatzen zaizu ditia, edo zein da urrengo eskaloia, hau inbiarren zuen urtero hau lortu? Oain, fandango tarinareineko txapelketetan zontatu darga, bai. Ze, ebai iteitut, sueltoko txapelketak. Bai. Bikoteka da. Bai, plazetan holta hori ikusten dena. Nola, sueltoko, bikoteka da, sueltokoa? Bai. Vale. Eta agarradito ez da, orduan suelto, baina bikoteka, ez da? Hori da. Ados. Eta orduan hori noiz aztezea lehiaketa horiekin?
Maiatzan. Maiatzan astezea. Bai. Vale. Eta horre garaipena ja behin lortuta, ja garaipen handia, beharko aiz, ezta? Bueno, hor ja juten gea erlaxatuagoak. Erlaxatuago. Errez ga juten irabaztea. Hoi ja maia handia dago. Bai, Bai. Baina, bueno, bi ja bakak nahiko maia hor aurkeztuta irabazteko, ezta? Bai, bueno. Hombre, baiet, zi. Bueno, eta zenekin aurkeztuko aiz bertan? Zein dekire bikotia? Nere bikotea da Ane Anuariz. Vale. Eta, bai, hoi nere betiko bikotea, txikitan, eta aurten eba indet Enara Artolakin, dantzak, ze nola haundien maia jotzeko, Bai. bakarrik behar da bikotetako bat 16 urte ukitzea. Vale. Eta ni nola 15 nitun, nun nin anekin haunditan, eta enarakin txikitan. Orduan vale. ibiltzen itzan hor bitan. Bita. Eta zein ateagoan hobeto? Txikitan, narakin, aitzen ginen hor lehenengo postutan, eta hola, eta anekin ja hunditan lasaiago. Lasaiago. Ze ja lehen urtitan ja onga. Pazientzia hartu, urte askoak eta horri biltzeko, eta irabazteko, eta daneako, lasai hartu. Bueno, eta, dantza mota gehiago ere baita dituzu, edo euskal dantzetan bakarrik oinarritzen zea? Ez, eta baleta, eta gariki ditut. Vale. Eta, adibidez, baletan txapelketak eta ere bai aurkestezea, edo nola... Ez, oaingoz ez. Oaingoz ez. Baleta gehiago denboa pasatzeko eta disfrutatzeko. Gustatzen zaikelako orduan. Bai. Ona. Bueno, nik hau egingo izkiten ari guain markatu, bi aldetatikan, gero ebaki, eta nasketa danea sartzeko, Baina, bani joa, eta zure, ondo zoaz orxitak ekin, ezta? Bai. Ezin hobe. Bale, hau martxan dazkau, oso ondo, bizardezka hartuko ditu vuelta eta vuelta emateko, eta ingo deuna da, lehendabiziko reportaia ikustea jungo gaitu, gadoz, Mikel? Bale. Ba, ikusiko zuen, mala esperara jungo gea, eta bertan erakutziko iskigue, nudez desberdinak. Oazen ikustea, nudez da, fideo, inglesez, japonieraz, ez dakit, kanpoko hizkuntza batian. Oazen ikustea. Aupa Joseba, Jurge Garejita naz, hemen zue buelta nozta be, txoko malasperatik, miribilan, Bilboko goikoaldien, eta, bueno, geurre ikusiko dugu nudel mota ezberdinek, eta ingo dugu platertxu bet erakusteko baslan aldiezen jan, ezta? Hemen dekuz, sei nudel mota ezberdin. Osa, nudelak, diese fideoak, asiakoak ekarguz geur. Da, bueno, Asian da plater oso tipikoa. Asian, Japonian, Txinan, da batezbe egoekialdien, Asiako egoekialdien. Kaleko jatekoa, ezta? Zu joate zara kaletik eta pustotxu guztizetan, beti dago edo arroza edo nudelak, zatopetezuz leku guztizetan. Deko guz arrutzia zeiniko nudelak, gero dekuz irinaz eginiko nudelak, honek ikuste zure batzu die sarrazeno irinaz egina, soba nudelak, horrek itie baltzak, gero honek die udon nudelak, da honek die apurtxu bet lodi da infleten diesenak apurtxu bet, ezta? Gero deko guz arroza zeiniko nudelak, honek igual esetzezu eskizau, honek batezbe Tailandian diese ezagun hauak, pad thai plater famatue, honek hasiken da. Gero honek die vermicelli nudelak, honek Italian bejaten diez, baina honek diez txinatarrak. Txinatar vermicelliak arrozeaz enge bai. Eta honek azkenengo atie, batatagaz edo batata gozoagaz einikoak, ezta? Zetan erabiltzen die gauza bakotxa, soba eta udon nudelak normalien sopatan jaten diez. Gero arrutzienak sopatan be erabilileik ez, ramen plateratan edo wokien be bai. Gero lehen esanten moduen arroza zeiniko nudelak pad thai plater famaturako erabiltzen die batez be, eta vermicellisek eta be sopatarako batez behan edo wok edo sopa jaten da geixena, ezta? Bueno, geurringo egun reseta da etxien eiteko, apurtxu bet jentiek komplikazio handirik gabe ingo dauena, da izango da wok bat, apurtxu bet oioskoagaz barazkizekaz, eta horretarako erabiliko duguz, honek, ezta? Apurtxu bet arrutzien fideoak, honek erabiliko duguz, apurtxu bet loditxoak diesenak, zara negozten diez honek fideoak, normalien, 5 minututen ure irekikin dauela, preste goten diez, ja. Gero, otxiku ikin dugu apurtxu bet, gero bestalde batetik, gure barazkizek eta oioskoa baiko dugu Juliana erara, Asiako sukaldaritza guztetzea asko, ez da? Bueno, Japonian da Tailandian egon da nau, bizikien bebai, da oporretan bebai, da, bueno, bertako jatekoa batez be kalin jaten dana, ez da? Jateko kaletarra, oso gozoa da,
da zaporiek oso fuertik dieselez, ba, bueno, nire sukalde motarako ba asko gustatzen zait hori, ezta? Apurte zaporiek oso potentiek izeti. Eta barazkizek zailik mozten duguz Juliana erara, ba, bueno, nudelape, luzenkiek dieselez, ba, gure barazkizepe zebat eta luziago izen hobeto, ezta? Gero, ba, agoan, ba, dana apurbete akorde joateko, ezta? Barazkizek eta nudelak. Zitake perretxikoari hau atzeko bustentzuek entzitzagu, ze apurtzu bete gogorra izaten da. Hamengo klasitas aparte, ba, bueno, bakizuen nik jatetxi dekotela Bilbon, ondori botxo hemen San Anton zubizen alboan, da bertan egin dugun sukaldi ebe apurtzu bete fusioa da, ezta? Asiakoa eta da bertokoa. Orduan, ba, bueno, beti Japonia, Tailandia, Asiako ego ekialdie batez be, bertako jatekoak, ba, bueno, nire gustoko dekotez, da apurtzu bet, ba, saporieketan dik ekarten duguz, apurtzete transmititzeko. Bueno, ba, barazkitzuek gure bandejan, ipiniko duguz, oioskoa falta jako nino ebatie. Bueno, ikuste zue, oioskoa be, luzenka erara baten dugula, ezta? Juliana erara. Bueno, badeguz gure barazkitxek eta oioskoa ebaike, hasi que guazen guokera prestatzen. 5 minutuen enge dauz, ez dantzien pasti eta barazkitxek eta paseiken di, ezta? Hemen kontu da aldente jati. Apurtzu bete kurriaz da kokos niegas, da etzien eiteko, oza, niko erreza da, eta orduan jentiek, ba, ez du porlameneko kiko. Platerari azkenengo ikutue emoteko, ba, tipulina brotetxo batzuk ebaiko dugu apurtxu bet. Bueno, Joseba, ba, esperot guztoko izena gaurko platera, itxurna deko eta usingo osoa, da, bueno, ba, bakizue. Asian da Japonian, Txinan, da batez be Asiako egoekialdien jaten dizen nudelak, ba, bueno, gaur prestatu duguz, gure erara, edozoinek etzien eiteko moduen, ezta? Da, eskerrik asko, da, hurrengo arte. Aupa, Jurgi jauna, mil esker, erakusteagatik nudelsak nundik noakoa dauden, egia esan, denak dia goxuak, Nire asko gustatzen zaizkit. Eta, ikusi jau, sukaldarien ligan, a ber, eman eurra. Bezarka da hondi bat, eta irabazten bak etorria honea, sarillakin, hola, kopatxo bat hartuko dugu alde zarrian, eta goxatuko dugu artian. Venga, agur. Bueno, eske lenguan esan zigoen, eharra sarilla da ona, Bai? Sukaldarien ligan, 25.000 euro, Bueno, Jurgi, lagun, irabazten behar laguna ondillo izango aiz da. Bueno, txantxak utiko ditugu, eta sukaldian jarraituko dugu. Inbiar deuna, hemen xitakeko sondo txikitu dituzu, eta hemen induguna txibierruak eta txibilak pasa, oliotatikan, atera, eta guain, piperra sartuko ditugu, eta gero perretxikuak. Zu lagunduko jazu pipertxonekin, bale? Ingo deuna da, txortenak endu, barruko pepitak endu, eta Juliananin. Ni berdina iten jugu nauk. Kezka limaka behitu eta ikasi, bale? Niri hanka altzatzen bezala, bale? Bueno, eta leheno esan diguzun bezala, euskal dantzak dituzula, garaikidea, ezta? Baleta ere bai. Zenekin goxatzen dezu gehiago? Goxatu, egia esan sueltoakin. Sueltoakin? Ze txapelketak dia ondo pasatzeko. Bale. Eta, zeatikan, bestetan zer da, tensio gehiago igual, ondo inbehar dezu lehiaketa gehiago da, edo? Bai. Bueno, baleta eta garikidea bai ondo pasatu, ez? Bai, ez da? Gainera zitut txapelketak eta hori egiten. Gauza txapelketa bilakatzean ian pixka eta hor ja txitxare gazten dira, ez da? Bai. Eta ez tezu gozatzen, zu ja plaza gizona izango, zera, gaina txapelketa irabazita, ez da? Bueno. Txitxare horiek kontrolatzen da ikasten jungo, zera, ez da? Pixkanaka, baina hori ez da inoiz kontrolatzen. Hori inoiz eta kontrolatzen ez, hori jakin inbierda behekin bizitzen, ala izatea ondo aiaiz, Mikel. Eta baleta, nun ikasten dek? Oso zorrotza da baleta? Beti ikusten dugu hain fin jendia eta hain gauza finak egiten, Bai, bueno. Nik itet Pasai Antxon, Iker Murilloren estudioan. Bale. Eta, hastian zenbatetan entrenatzen deka hori, nola kudeatzen ditu kire egunak? Bueno, ni, egin zait. Lasai, bizikan badin bado lasai, Ekarri nahi hauek, bai. Baleta eta garaikidea, ite hastian 4 ordutan. Hastian 4 ordu, 4 egun desberdinetan, ordu bat egun bakoitzean? Itet egun batian 2, eta beste batian beste 2 ordu. Bale. Osea, 2 entrenamentu 2 ordukoak. Hori baletana. Gero, adibidez, euskal dantzak danak batea egiten dituk, edo...
Bai, baina Euskal Dantza da gehiago, segun zer dakazun gertuago, ze txapelketak hola, itezu gehiago aurreskua, o fandangua. Ja, buru belarri horrekin jartzezea, ez da? Bai, baina Mikelen estudioan bai? Alternatzen guaz. Alternatzen zabazte. Bai. Eta dana Mikelen estudioan iten dezue? Ez, Ikerren estudioan itet baleta eta garaikidia. Vale. Eta gero aurreskua eta fandangua. Bai. Lezon bertan ite. Lezon bertan. Zubitxo dantza elkartian. Zubitxo dantza elkartian, bale. Noiz hasi zinan hau dena egiten? Noiz tikan zabeltza hor dantza munduan? Txiki-txikitatik. Txiki-txikitatik? Bai, 5 urtetatik. 5 urtetatik? Hortak hasi maileno ja hankaltzatzen hasi itzan dantza. Ona. Ez neska hortakin, hi. Lezoko daltzatan lian, muriskan. Ona. Eta nolatan animatu zinan, edo ja txikitatik ja dantzari itxura zendun, edo? Familitik. Familitik handator? Bai, eta nahi bai gustatzen zaidan. Bai, Bai, azkenian familitik badago eta hor goikoak iten badue hor behira zaude eta alde zunian ez hasi, ez da? Oida, izeba eta lenguzina eta dantzaiak. Bai, Eta, ere bai beti euskal dantzetan oinar ibili dia, edo? Bai, euskal dantzan biak, bai. Ona. Osea, behaiek izan dia zure ikurrak horren, ez da? Zer da lenguzina, zu baino gazteago, zure baino helduago, edo? Zarragoa. Zarragoa da. Gaina ama izan da eta... Ama izan da da, Ekidak aurra. Vale. Ona, nola izen hau? Eki. Gure etxeko familiko eguzkila izango horren, ez da? Ona. Bueno, eta behaiek dantza taldean zeuden da behaiekin elkartu zinen da behaiekin dantzatzen zenun, o zu beste txikitxoen taldean tokatu zitzaizun? Nere kabuz ni joanen saiota hor ikustea eta hola, eta pixkanaka sartzen, hor, mundu hortan. Eta adibidez, zenbat urteko jendia azten da? Oso gaztetxo azten dira, edo zu arraro izan zinen hain gazte aztia? Ez, gaztetxo gazte azte zeharte, ez da? Bai, gaina herrian, oikua da, dantza puntatzea eta hola. Geo ja segi, pixkanaka jendia uzten joa, eta gutxi bat gatzen gau hainera. Onak gatzen zeate gero. Geo hankaku ez teuna galtatzen, venga, ahi surfea, venga, patineten ibiltzea. Ona. Bueno, eta Mikel, hortikan, 5 urtekin hasi zinean, noiz izan zen lehen da biziko aldiz holtza batea o plaza batea edo atea zinean adantzaitea jenden aurren? 6 urtekin. 6 urte txokin ja? Bai. Jope. Pixkat probatzeko. Eta nun atea zinean? Gogatze altzea egun hori? Uste telgoi barran izan zela. Telgoi barren, igual argazkitan ikusita hola, zeatik anain txikitza igual etzea ez da goatu. Eta bideotan da hola. Eta ze dantza tokatu zitzaizun iti egun hortan? Egun hortan zegoen mutien saia, eta beti iten zan aurreskua. Bai. Eta aurresku barruan alpargata eta agurra. Alpargata zein da? Agurra badakit, eta nik aurreskuare bai. San Juan zutan dantzaten denola, motz-motza. Vale. Eta hori intzenun, ze bakarrikan? Edo norbait egin onduan? Ez, bakarrikan. Bakarrikan, Txabelketa bai. Ona. Hau ja erra dago, hemen bota ditugu ja piperrak, bi guelta madezko ja txibi ikutu badaka honek, ezin hobia, hoi egin alditu ja. Bai. Venga, hola, iria luze botako eskila. Venga, dana, lasai, oso ondo guaz. Hobeto ondo, eta txukun ibili, ez presaka eta gaizki baino. Vale, hauen moztuko itut nike bai, eta ingo itutena da, gio, ura epeltzen jarrikoet, udon horiek jartzeko. Hemen jarriko etula pixkat epeltzen bai, gero udonak ez ditugu egosiko baizik, ur bero-berotan sartuko ditugu, pixka soltatu eta nasketan sartzeko. Eta baletan, esan dezu guandik ez dezula lehiatzen, ez da? Eta garaiki dian. Ez. Baina ikuskizunak eman eta nun baitetik ibilizea? Bai. Bai. Oain dela hilabete batzuk Donostin bertan, Elizan, Buen Pastorren. Bai. Bai, deitze eguten tokitan, hola, pixkanak. Eta, zemateko taldea jute zeatea? Dexente gea. Dexente zeatea? Hogei bat, hola, gai. Hogei bat, hola. Eta gero bai, urte amaieran eta hola ekitaldiak ite ditugu. Eta gero esategu bezala, baleta emateu disiplina oso handikoa dela, baina aurrezkoakin entzun dakat, parekotasun dexente dakala, ez da? Bai, biak dian hola bai, dantzan basia oso zorrotza dakatela. Eta nahi hori gustatzen zait, zeda gauzak orain behar dira eta hau da inbardena, eta jazta. Adibidez, garaikidea gehiago da, zure flow atea eta zure historiak atea, ez da? Abstrakto, pixka eta holako gauzak. Bota nabazu ja hauek horbera organikoa eta ja Juliana moztu dituzunak bertara. Eta ni esan dakoa, hoi listo dakau, hoi ere bai, eta inbiarretena txibio errao ere bai moztuko ditut, geho ja prestutzitzeko, nasketara botatzeko.
Eta zuk, haber, zerrekin aldiazun lagundu. Haber, hemen dikingo deuna da, behitu, ostotxo hauek akenduko ditu, kanpoko bi hauek, vale? Pixka ximela daudela, eta hemen dikan ateko ditu 8 osto, eta 8 osto ere bai txurillak enduko jozu, eta berdia Julianan moztuko zu, vale? Vale. Venga, zure kontu. Bueno, eta hau dana, zerrekin kudeatzizu, ikasketak egiten zaude, pentsatzen de bai ez, no? Bai, ja institutua bukatzen. Ja institutua bukatzen. Bai. Ai, ama. Ona, institutu garaian, katxiz la, amar. Zenek hartuko tezila noi, egustu hauen, Institutua bukatzen, eta baldakizu zein behar desun institutua bukatuta geho. Ez. Ze ikasi behar desun. Ez. Etzaitela. Nei argi dakatola pixka teknologikoa o Bai, bai. Bueno, ni baino garbila azkak ideak eta. Ondo zio, ondo zio pixka zeo zeukitzia ia. Ondo, zeatik, ni atean nituen nien eskolatik, itxegin, zein, bakarrin nekin nazan, nahi nula motorra azkarri biltzia eta olako txoak etxak buruan. Ondo ikusteiaz, Mikel, ondo aiaiz. Bueno, eta adibidez, hoi guztia dantzari izateko asmoakin ere bai, edo beti dantzari batek bai beti ikasi behar du bazpare zerbait kiroldanetan bezala, ez da leziluen gatik eta bestian gatik eta... Bai, kiroletan bezala da. Posakaso ikasi, eta geho ja... Zer lesionatzen bat zea olako gauzan bat, bai ja... Ez dizu ezer balio inezuna. Bai, eta ikasitakoa beti horreotea motxilan. Da gaina izateko, gio eta gehiago ikasi, gio eta hobeto. Motxilan ez da garaje bat erosi berri ikasitakoa gordetzeko. Hori horre ukitzen da, eta hoi zurekin dijoa, beti gainean. Baina, nirantza nahiagoet hemen torkizunen batian hola, hobi bat olako bez gauza bat izan. Zetuzte hantan... Ogi bide bezala ez dezu ikusten, Ez. Ez, Irakasle hola izateko bai. Dantza irakasle igual, bai. Ni hola dantzari... Jode, baina igual zirkoean bateko dantzari edo zeozerko ezakit, o musikalear bateko dantzariar bat edo... Hor badaude dantzari potenteke bai, ez da? Bai. Baina ez teke errez ikusten. Hoi da. Bueno, idakaken maiakin, nakenia iritsiko ez, Mikel, osake, jartzen baiz buru belarri, ingoek, eo zer gauza. Bueno, eta egia zan, dantzari izateko sakrifizioa ondila izan behar da. Bueno, kirol guztietan, puntero izateko bizita ontan sakrifizioa behar da, ez da? Zer da zaiena, dantzari batena? Dantzari batentzat zaiena? Bai. Bakoitzak bere gauzak ditu. Adibidez batzuntzat estiratzia eta elastizitatea lortzia oso zaila da, o beste batzuk indara behar dute, o botia, o... Vale, eta ire kasuan betu, hau errexo irakutsuko jaz Julian egiteko. Oso ondo aiaiz, Baina errexago egiteko ikartzen dekola, kiribiltzen dek, adibidez, eta goain hartzen dek horrela, eta egiten dek, rast, eta ja Julian egin da azkak, bale? Venga, ekin jogorrei. Bueno, bitartian jungo gana da, Maske Kafea, Donostin dao, eta ikusiko zuen sekitxe eharra prestatu guen. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba! Bueno, Alicia eta Meli gara, eta Donostian gaude Maske kafetegia aurkezteko. Bueno, proiektu hau, duela betzi urte nagola hemen lanean, eta, beste jabe batzu zeuden hemen, eta orain dela urte bat edo aukera eman ziguten guk gelditzea, eta orduan nire bazkidea Alicia eta ni gelditu ginen honekin, eta zazpitan ja hemen gaude martxan dena montatzeko, kurasana, boiuak eta tostadak, eta ja zazpiter ditan, ja hemen jendia dago, gosariak eskatzen, eta bulego pila etortzen dira, aldamenekuak, bankuak, eta gero, 10 dital aldea, etortzen dira berriro amaiketakoa egiteko, eta ja daude pintxuak, eta denetik. Gero bazkariak ere, ordu batak aldia, berriro denak etortzen dira, bazkaltzea eta ez daki gu egoten geha, hori, goizeko zazpitatik, lauterdi, bosterdi, depende. Gure proiektua ezagutzen duzute, eta orain Aritz, gure sukaldaria, kits bat egingo du, errezeta bat, eta espero dugu gustoka izatea. Kaixo, ni Aritz naiz, Maske Kafeko sukaldaria,
Eta gaur prestatuko dugu hemengo gauza tipiko bat, dela barazkiko kisa. Eta ematen diogu barazkia eta antze gaztarekin. Azteko hautako dugu olioa sartagian eta pizkanaka abertuko ditugu barazki guztiak. Frantsesa da, ustedetan nahiko tipikoa dela, egin daiteke edozein osagaiarekin, barazkiarekin egiten dugu, zeren bezeroak nahiko berkizaleak diala eta, baina nahizuna bota esakezu. Eta gero hemen, normalan egiten duguna da, 3 tortilla egunero, patatazko tortilla, nahiko urtera daukate, eta gero bokadilloak eta lakoa, baina dena dira peska bereziak. Ogi ezberdinekin, masa tipo ezberdinekin, eta gero baita ere egunero egiten dugu eguneroko plater bat. Adibidez, daukagu garbantzua kurri saltxarekin, eta gero beti egunero katzen ditugu 12 tipo salada ezberdinak, eramateko edo hemen jateko, eta gehien ateratzen dena da, entzaladak. Daukagu pastaekin, kinoarekin, veganoak, hau bezentan bitartean basean gaztak jarri. Raiatzen dugu, gaztak hartzen dugu biguntzeko, eta gero egiten du kapa txiki bat barazkia separatzeko. Eta hemen normalean dena egiten da barazkiekin. Erabiltzen dugun eraki bakarra da izokina eta atuna, eta bakarrik egiten ditugu entzalaetarako. Orain barazkia botako dugu hemen, barazki gainean jarriko dugu hauntz gazta, hauntz gaztaren gainean jarriko dugu espinaka, eta gero daukagu nasketa, arautza eta esne gainakin. Eta bukatzeko gouta, proiektuko dugu. Azkeneko pausoa da, orain labean sartuko dugu, eta gehien bat hau jaten dute eguerdian eta arratsaldeetan. Joseba, behin dakazu gure kisa, espero zure gustokoa izatea, eta denok gonbidatuta zaudete, basi kafea etortzea eta frogatzeko. Eskerrik asko. Aupa kuadrilla, eharra barazki kitxia eta hauntz gaztan ikutu hori, Ze goxuak, barazki sali altzea. Bueno, hori etxetek asko gustau, barazki egurra eman bertzaio, Nire arrauta pregitua salia gehiago, baina bueno, horrek segan itxura, ezin obia, bezarka da hondi bat, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da. Indeuna da hemen, ikusten egin jala, indeuna da, perretxikok bota piperran gainea, txapela jarriet, eta egiten nahi dia. Txapela kenduko diet, eta pixkat emango diot, martxa gehiago, bale. Hau dena martxan dakau, inbiar deuna da, behitu, hemen ura irekiten esan dugu jarri deula. Eta hemen dazkau, udon nudelak, eta ingoituguna da, behitu, irikizazu, eta ikusiko zu, nola erdi peatuta bezala dauden. Baina egozita daude, xamurak. Ingozuna da, iriki eta uro epeletan sartu. Labanakin irikozu, o... Gura esakin hobeto, venga. Hoi, zure kontu. Hemen inbiar deuna da guain, itxoin pixka perretxiko kitia, ingo deu soja bota, pipermina bota, jengibre pixka bota, baita ere inbiar deuna da saltza gazigozua martxan jarri. Zeratik adan saltza gazigozua, badakizu? Biak emango ditu ez? De garrazoia, oantxe esan dekegila. Eta iten deuna da, aurrena gozua. Gozua iteko iten deuna da, ura eta azukria kantidade berdinetan. Gero, ingo diona da, bixi puntu hori sartzeko, sartu. Mirin ospina sartuko dugu. Mirin ospina da, arrozakin indako ospin bat. Zagarra nabali badakaba betxian, balekua ere bai, Botako dio, eta guain, berotu baino lehenuo, hemen zutatik aterako deu, berotu baino lehenuo botako dio, eta hartu irina, buelta bat eman, eta gero horrekin berdu. Denak irekin, potoltzen da, eta listo, erresa da erreseta hau. Bale, hor sartituken nian, ikusiek nola bloketxoa bezala datorren, ezta? Geren gozuna da, sardezka batekin da honekin pixka kudeatu dena askatzeko, bale? Bale. Venga, zure kontu, hemen inberdeten handik bai, guain, pixkat, bota, ketxupa, eta hau, ireki bat eman, eta listo dakau. Eta hemen falta zaitena da, esan dakua. Tortilla hau kudeatu behar dut, eta hau, martxan jarri hemen. Bale. Bueno, eta mingaina jarraitu behar dio maten pixkat, bale? Ega. Bueno, zer da dantzak eman dizun gauzeik politena? Politena? Bai. Oso polita da, estena daukia igotakoan, zure munduan sartzea. Eta
ez pentsatu publikoan, o gaizki ongo ez zula, o ezer, zure lan hain, eta kitxo. Eta ondo... Bai, jakita ondo entrenatu Pentsatu ezula, egin, badakizula zurela gauza egiten, ezta? Hoi da. Horrei heldu eta horrekin jarraitu, ezta? Hoi da. Bai, eta politena esaten dizu zeatik, hor goltza gainean zaudenian munduan hoixe bakarri da Hoi gazu, da, ezta? bai. Hain beste arazo da munduan gertenian horrek polita sentitearaz dizu eta ondo, ezta? Bai. Eta adibidez, emango izigizu beste gauza batzuk bai, ez dakit, lagun giruan ibili, jendekin ibili. Bai. Pasa azpikua gainea guain, bero pixkat hartu dula. Hoi da, eta beste azpin sartu. Eza hierre, Oidek, ikustezu beru hartu unian nola ja erresago askatzen dian? Bai. Venga, bagainea pasa, eta listo. Oso ondo. Bale, barkatu, zea moztu indizu. Eta beste gauza politazko ere emango zizun, ezta? Lagun giruan ibili, kuadrilla giruan, entrenamenduak, ezta? Bai. Lagun asko ezautzen dituzu, eta oso ondo pasatzen zu, eta gaina batzutan, toki batean nola ez dena oso garrantzitsua antzatzen zu, eta norbaitik ikuste izu, eta esaten du, hombre, onak dira, deituko ezakiz egiteko. Osa, lan desberdinak ateatzen diare bai, ezta? Hoi da, edo zein momentuan aldizu norbaitek ikusi, gustatu, eta, bueno... Eta, holakotan, ze beste gauzatako deitu izu, eta ze tokatu zaizu itia? Adibidez antzatu egu Donostiko Tamborradan, Vale. eta saninazio egunean ebai dantzak ditugu Donostien ebai, Eta hori sekute zeate, beti elkartiakin, o bakarkako lanako zuri ditizue pertsonalkire bai, edo... Hori, normalian dalta deitze gute, hemen Donostiko batek Xanti Bainalesek digu ja fitxatuak, eta Bai. deititegu. Eta deitzen dizue, eta han jute zeate, ezta? Hoi da. Beitu honek, irekin bat eman du, eta beitu nola pototu zaigun, Listo da gau hau, hemen, reservatu, eta geho guain inberdeun tortilla berezi honen gainetik botatzeko. Nola zuaz horrekin? Utzi pixka reposuan hor. Bai. Izkina baten, da hola berua barroaino iritsiko zaio, gero ingo dugu iragatzi, eta bertan sartu ikusi ze itxura hartu duen hemen ja honek, Bai. Honen bota dion ja osagai guztiekin, itxura daka, ezin hobia, falta zaio gero, txibila botatzia, baitaren udonoiek, eta jengibre pixkat. Ordu ningo zuna da jengibre arraiatu, bale? Vale. Hemen lagatzei zut hori, hau listo, hau ere listo, hau ere bai. Jengibre raiatzeko, aurrena azalak endu berdiozu pixkat, bale? Vale. Zango izu nola? Bai. Beitu, ite hunda jendiak da, hartzen dezu bastarra hau, ikurtze jozu punta, kendu, eta atzekaldiakin azalak entze jozu gola, bale? Kendu jozu gola buelta guztian, eta gero pixka raiatu ingo dugu, bale? Zatitxo bat, ez? Bai, zatitxo bai, bukaerako pusketa honi, bale? Venga, atzekaldiakin. Eta nin behar dena zuringoa gorringo eta banatu, eta tortilla berezi honekin jarriko naiz martxan. Bueno, eta sekula janaldeki tortilla letxuakin barruan. Tortilla frantzeta letxua onduan igual bai. Igual bai. Baina tortilla letxuakin ez, ezta? Lasai honai, nik ez diateta jan. Lasai honai, baina eharrateako zaigu, abertzeate atzean. Eta asko zain du behar altzea elikadura aldetikan, Bueno, da bakoitzan nahi duna, osea, geho ja... Mai profesional batia hola iristen batzea, bai, eskatuko dizute. Baina guaingoz, nahetena jate. guaingoz nahakena jate, hombre. Zenbat urte azkak? 15. 15 urtekin ez bai, nahakena jaten, mikatxi lamarre. Idakaken sasoiakin daiteituzun entrenamentu guztikin. Bai. Baina egongo da gauzatxo bat esatit nizuela, gehiagik gustatzen zaizkik palmeritako, ebaizak beste jan, Igual, bai. O helatu zalia, izi, o, Galleta zaldia. Galleta zalia alaiz, bai, Mikatxiz lamar. Hasi arrautza pregitua gozaltzen, Utzi galleta galde batea, Arrautzakin gozaltzeunak, errexago iristeak jo gauera. Bueno, ondo, orduan elikadura, guandikan gazti eiz eta gila esan, ez de gehiagik kudeatu bihar. Eta bestalde, ze gustatzen zaikitia, jaiegunetan edo dantza bakargitek, etxekit futbol salia, o surfa indexekula, mendira jutea aiz. Ke ba? Ez? Ez. Dantza eta... Adibidez lehene bai antzerkia aiten nu, vale. Marrazketa ebai. Marrazkilari ja, gustatzen zaik orduan marrazkiak eta itia? Bai. Vale. Eta orduan beste kirol motaketa ja ez ditukiten, ezta? Nahiko aitekenakin, ezta? Hoi da. Bai, ni ja dantza bakarrik egiten. Dantza bakarrika. Ez que egia esan, leheno esan dekenak, zenbat, bueno, leheno kontatiguk, baleta hastian zenbat aldiz iten, baina azkenian danetik itekenez, egunero ibilikoa izan entrenatzen, ezta? Bai. Segunda gazu jai. Igandiak. Igandetan. Bai. Bueno, hemen inberdeten esperimento hau, haber zeateate zaiten, lagunak?
Manijua tortilla egitea. Hemen, Hau ja beru-berua. Hori raiatzeko, betu, ingo kenadek. Hau hartu, eta zuzenian berta raiatu, bale? Venga, hartu, hortxe raiatu, eta ni saiatu bernaiz tortilla hau iten. Kiribiltzia kostatuko zait, baina saiatuko nauk. Emango ziot olio tanto bat, bale? Guain, hau bota, bertara. Eta dena zanpatu. Eta gero esan deuna da, ingo deuna da, gorringua gainetikan, Hau izango ekobra bat, baina eundokua. Bale, lehen dago izin deuna da. Aurrenengo zatila, letxuana bota, eta gero banijoa gorringuakin. Hola, ondo? Oso ondo, nahikoa, nauzi. Oso ondo, hoi gutxi, guain hauek zakarrontzira bota horbera, eta ingo dituguna da, udon horiek, ja, iragatzi, botako izut bertara, txibilakin batea. Bueno, hau, botako deu, oin dena naztu, badaude hor, barruan ja udon horiek, baitare txibilak, eta ni tortillakin magia bat itean nijoa. Zukalden ibiltzea zerbait, Pixkat. Gustatzen zaikela esan dek leheno, eta egia esan, txukun abil, txukun. Zer gauza prestatzen dituk etxian? Ni gehiena pasta. Pasta saliaiz? Bai. Jateko ere bai? Bai. Eta zerrekin iten dek pasta? Hobena ravioliak, nahi asko ez dut. Ravioli, zerrekin beteta, zerrenak? Aragiakin. Aragiakin, Bai. Barazkikin ez orduan. Ez. Ikatziz lama. Bueno, probatu, txampiñoakin taula eta hoxua du. Bai, Vale. Bueno, arbenengo kiribilia egin deu. Guain bagoaz bigarrenan bila. Habe ateatzean hemen, Botako dugu bertan. Hemen. Vale, gorringoa botako jo beste alde ontatikan. Erra itxura hau. Zeu, ze berrilla netzako ere bai, Baina ikusiko zue. Itxura batekin aterako da hau. Ezin hobia. Bueno. Inbiar deuna da pixkatutxiko hortzia, eta gero ingo diuna da, areak eraman. Hau krep bat bezala ingo deu, horrela. Aber berotzean, pixka berotzean zeatikan gainetikan, da gainean gehatu behar du, Hau da, inbiar deuna gaurkoan. Bueno, beste gabe, inbiar deuna da. Hau, ja, plateraratu, kargoet platertxo bat, eta irrikitan gaude. Mikel, zuri ikusteko aurrezku egite. Ze aurrezku mota ingo iguzu? Zortziko bat. Zortziko bat? Zer dek zortziko bat? Hori bertxotan ibazekit, baina aurrezkoan zen nahi duzan zortziko bat. Ba, zortziko konpasak, Bai? eta nahi duzun zortzikoak itea. Leheno esan desuna bakoitza bere ikutu ematen dion hori, ez da? Eta aldituzu egin 7, 3, o 5, nahi duzuna. Orduan, buelta batzuk ikusiko xiau, seguru, irire puntu fuertiak gela, ez da? Bueno, ingo deuna da, beito horren, hauk moztuko, Aber, nola gatxe zeigun, Beitu barruan tortilla zuringokin, eta gainean, hau barruan letxugai. Earra indio gaurkoan, tortilla letxua nahi. Eta gorringoa kanpotik. Esto es rizarra el rizo. Venga, lagunak, hau honea, hau ekola jarriko ditugu, bai harra pintxitu itxura errazekak, Bai. Gaur jan berdi daukuk, barazki mordua, Mikel? Bueno, hau horrela xe, hemen, inbiar deun gauza bakarra da, gainetikan bota, prestatu deun nazketa, pixka botako dio, Gutxio gehiago da. Olako saltxak, bota berda, pixkat, eta gero onduan lagungarri jarri. Gehiago nahi duna, gehiago hartzia, baino ez jarri gehiagi. Vale, eta bestalde, hemen inbiar ditugu udon hauek atera, raziotxo bat ateako deu, horrela xe, bat, bi, eta gaurkoa indeu. Pexil busketa jarriko jau, sortzikoan bilagoaz, mantalak endu beraldek? Bai. Venga, mantalak endu, hau hemen txedakau, indako udonak, indako tortilla berezi hau, eta irrikitan gitzaudek. Bueno, Mikel Esnaola jauna, irrikitan gaude hemen Euskal Herriko aurrezku txapelduna ikusteko. Adi lagunak, ez da edonor, eman.
Ona, iz nauzi, ona. Gu hemen egongo gaitu zai, kosinatzen, eta etorriai beste txapela batekin, ados? Eskerrik asko. Agurtu lagunak. Aio. Aio.